Kaixo, bideo honetan erakutsiko dutzuet zelan sartu alzarien ikastolak emondako e-mailean. Zuek edo zuen ikasleak. Orduen, sartzen gara Googleen eta Googleen bitartez e-mailean eta orain zabaldu behar dugu bakotzaren sesioa. Kontua sortuta dago, beraz, ez dugu sakatu behar crear una cuenta, sortuta dagoelako, iniciar sesión baino. Iniciar sesión, hemen sartzen dugu emondako helbidea, pegar, vale? Gero, jarraitzen dugu eta sartzen dugu pasahitza. Pasahitza sartzen dugunean, vale? Jarraitu, vale. Eta hemen ja onartzen dugu, eta ja, badago, vale? Horrekin nahikoa da. Hemen daukaguz gero Gmailek eskaintzen dozkuzan aplikazio guztiak, bai? Hemen dago Drive eta erabili aldugu aplikazio guzti hauek.